zen errekari, xorieri mintzo zen xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzeri ta zeruko izarreri, mintzo zen aizeri, xoro batentzat zaukaten. Ni Garbinen izegin naiz, lekaroztarra, eta Aroztegiko elkartasun komiteko kidea. Dakizuen bezala maiatzaren 19-tik 23ra izango dela epaiketa. Aroztegian gertatutako kanpaldiaren ondorioz, eta gaudela 7 baztandar auziperatua gaudenak, eta ni ere banaiz horietako bat. Alde batetik eskatzen digute 56.000 euroko fiantza, eta gero beste aldetik eskatzen digute guztira 20 urteko kartzela zigorra, bakoitzari 3 urte inguru, eta beste aldetik baita ere badago bizi osoko zigor ekonomikoaren mehatxua. Nik uste dut ez dela, gure historia ez dela historia berri bat. Euskal Herri mailan urte hamarka haunitzetan eta mendez mendere bizitu dugun historia bat dela ez. Azkenean beraiek erabiltzen dute bere boterea. Herri zapaldu eta okupatua garen enean gaiztoa gara ez dugulako onartzen beraien inposaketa eta beraiek inposatu nahi duten ez bakarrik proiektua kasunetan, baizik eta bizitzeko modua, mundu ikuskera, hizkuntza eta kultura. Ezakien irakurtzen gizonen liburutan, ezakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, ezakien irakurtzen. Xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzeri ta zeruko izarreri, mintzo zen aizeri, xoro batentzat. Guk hemendik dei egin nahi dugu gurekin batera maiatzaren 19tik 23ra Nafarroako auzitegian gurekin batera erakustera ez dugula onartuko hemen gertatzen ari den inposaketa. Ez dugu onartuko ezta ere herri mugimenduen eta lurraren defentsaren kriminalizazioa, eta hemendik gure gonbidapena luzatzen dugu herritar guztiei gurekin batera batzeko borrokara.